Justu bihitz, erraiteko mitzalasai erdi-erdian girela, estelenean hasi zela gure 8. edizioa, 45 itzorduekin. Astelenetik ona, jadanik 5 markatu pertsonak parte hartu dutela, beraz biziki pozik gira hartan emaiten ari den erantzunarekin. Pozik ere bai, erritarrek erantzun positiboa emaiten baitute, aste buru duzian, 81 laguntzailek lan eginen baitute, mitzalasai antolatzeko, eta horrek frogatzen dugu. Badela txikimendu bat, euskaltzaletasun bat, horrenik indarrean dena, mintzalasai diburuz bihitz, tresna bat da, tresna xume bat. Urbanoa, hibridoa, eta piskat hiperaktiboa izan dena aurten. Urbanoa, Baiona Angelu Miarritze hiri ere moan kokatzen baitu bere jarduna. Konbentzituak baikira euskara bezalako hizkuntzen etorkizuna hirietan jokatzen dela neurri handi batean. Eta beraz guk hiru hiri erdaldun hauek ditugu jostaleku. Hibridoa, funtzionatzen baitugu administrazioen baliabide eta elkarten ausardiarekin. Eta hibridotasun horrek eskaintzen dizkigu aukera edo batzuk. Eta hiperaktiboa aurten Gaireko Festivalaz gain antolatu ditugulako beste gauza asko. Besteak beste euskaltegiei zuzendutako bi aste biziki interesgarri ekainean. Behaben, Baiona Angelu Miarritze hiri ere moan, 550 helduk ikasten baitute euskara. Eta hor ere kokatzen baita giltza interesgarri bat, azken datu bat emaiteko, gaur egun behaben, aurren 180-ak ez baitu euskara ikasten ez etxean, ez eta eskola. Beraz lanean segituko dugu, mintzaldi hortan gako biziki interesgarriak aterako direla ez da dudarik, molde asko zabalagoan, eta berroita konzortzik darekak batuko baitira, erostirik gabe, zuniak itza nukerik. Erran gizan, gaurko gidoia edo nondin norakoa osatzerakoan biziki gibilerat egin nuen, eta beti bada alako ardura arrankura gibilean edo iraganean behin zentratuz gero denbora aintzia joan dela eta ekarri gaituen puntu nagusitik astea pentsatu dut edo proposatu dut. Gero ere ziurrike solaskideen ahotan azalduko dirain bat lerro eta helduko diegu. Orduan, gaur egunera etorrita, 2017an sortu zen Euskal Hirigune Elkargoa du izpide, eta urte eta erdi luze joan da, eta galde batekin hasiko naiz, zuzen eta artez, edo, zein da Euskal Elkargoa Euskalari buruz egiten ari den politika, eta galdea zuzen ere Jean-Claude pausatzen diot. Zer egiten ari den, hori da, gura zure lehen galdea. Ni berda ohoitarazi, Herri Elkargoa sortu zenean, izan zela lehen erabaki importantea, zenta Herri Elkargoak adostu zuen sortu zenetik, bere ala, hizkuntzari edo hizkuntza politikari lotutako eskumen bat ofizialki hartzea. Hori izan dela behar bada, astapenitik hartua izan den lehen erabaki bat. Eta behar da untxan neurtu zerra nahi duen horiak, ez du horrek erra nahi hartu duela institu guzien ardura hizkuntza politika bat iburuz, mana bereziki hartu duela eskumen hori, orai arte erriek, Herri Elkargoa osatzen duten erriek, egiten zuten konparatuz behar dela hori apresiatu. Zenta Herri Elkargo batek hartzen duela eskumen bat, eskumen hori hartzen dio gehienik errieri. Ez eta estadoari, ez eta departamentoari, ez eta eskualdeari, uste dut hori beharko da neurtu eta azpimarratu. Eta denbora behatian ez eskumen hori hartua izan zenean, erabakia izan zen, erriek ere behar zutera eiek kudeatzen zituzten kompetentzietan, behar zutela eiek ere segitu, orai arte ere eskolaren alde egiten zutena, eta espanin bazuten egiten Herri Elkargoak behar zituztela gehiago akulatu.
Hori da izan da lehen erabakia, eta gero urte baten ondotik beste erabaki importantea. Hori 2008ko ekainean hartua izan dena. Izan zen hor, egun hortan bi deliberio desberdin. Alde batetik hor adostua izan zen erri elkargoak ereman edo biziarazi nahi zuen hizkuntza politika proiektua, eta nahi du hor definituak izan ziren oroak hainbat arlotan elkargoak ereman nahi zituen proiektuak edo orientabide batzu finkatuak izan ziren, eta geroztik bada autetxi bat hortaz okupatzen dena, bada zerbitzu bat, horren biziazteko lan egiten duena egun guziz. Hori da, bon, ganezake molde aski klasikoa, eskumen bat hartzen delarik, ez du horrek erraiten zer gero eskumen horren obratzean kolektibetateak zer egiten duen, hori urte baten ondotik, proiektua definitua izan zen. Eta denbora berian ere izan zen beste erabaki bat, importantia prinzipioz, mana arra simbolikoa, zeren eta hor aitortuak izan ziren ere lurraldetako hizkuntzak, baita eskora eta mana gaskoiaren zatere gauza bera egina izan zen, eta aitormen hori ofizialki egina izan da. Mana ez du bat ere horrek erran nahi ofizialtasuna eman digiela bi hizkuntzeri, bakarrik lurraldetako hizkuntza gisa ofizialki ezagutuak izan direla. Horrek egin nahi du, bon, da nik laburbiltzeko egin ezake hori da prinzipiozko postura bat, mana zine simbolikoa, zenta horrek ez baitu gero dretxo berezirik sortarazten, da bakarrik kolektibitateak nahi izan dituela biztan dena ofizialki ezagutu hor lurraldeteko hizkuntza horiek. Bueno, Jean-Claudek esplikatu du garbi, ez? Zer diren bai erri elkargoaren eskumen arloak, ez direla estatuari hartu edo estatuak eman, estatuak diot, Frantziako estatuak eman eskumenak, baizik eta erriek dituzten eskumenak. Eta euskarari halako onarpen edo ezagutza ofizial bat edo ofizialki jate euskara hemengo hizkuntza dela, horrek ez duela ez diola euskarari eskubiderik emaiten, eta euskara ez dela hizkuntza ofiziala. Orduan, gaur egun Ipar Euskal Herrian bereziki, baina Euskal Herri osoan ere ikusita zein den euskararen egoera eta ze gero etorkizuna nolakoa izan liteken gaurko egoeraren arabera, iruditzen zait ez dela aski Euskal Elkargoak duen botere maila ez dela aski hizkuntza politika egoki bat egin alizateko. Euskarak ez ditu behar bakarrik onarpen simbolikoak edo neurri simbolikoak. Euskarak behar du leku osoa, ezagupen osoa, eta ez bigarren mailako hizkuntza izaitea. Adibidez, zer jaiten dut bigarren mailako hizkuntza dela aipatzen dudanean? Zenbat aldiz, lehen, hogeita hamar urte, euskara etzen seinaletikan bat ere ageri, edo euskarak ez zuen bate presentziarik, eta orain badu presentzia zerbait, orduan hori urrats bat da. Baina zenbat aldiz ez dugu ikusten euskarazko seinaletiketan euskarazkoa beti letra finagoan, tipiagoan, argiagoan, edo aldizkari ofizialetan, eta baldimada euskara leku batean, beti da karakter tipiagoan, edo grisarkian, beti zailago dena ikusteko. Orduan, pentsatu dut, behar bada euskaldunek bista hobea dugula, eta behar bada AEK-ak baduela kanpaina baterako lelo interesgarria, matrikulatu AEK-an zure okulistari diru gutiago emanen diozu hori esker.
serioski, nik ikusten ditu dalarik olako seinaletikak, pentsatzen dut, bo, hemen, seinaletika horrek mezu bat emaiten digu egun guziz, eta gaiten dugu hemen, euskara bigarren mailako hizkuntza da. Hemen balio duena frantsesa da, eta euskara ezartzen dugu orain, bueno, bakearengatik, zenta denbora batean bide seinale guztiak ezabatzen baitzen dituzten, baina orain ezartzen dugu euskara, ezartzen dugu leku simboliko eta tipi hortan. Horren, eni euskaldun gisa humiliagarria irutzen zait politika hori. Eta euskararen beharrak gaur egun ikusiz, bon, bada irakaskuntza, urratsak egiten ari dena, kantitatez hasteko, eneko kejandu, lehen euneko larogeik ez duela ikasten, ez etxean, ez eskolan, eskualde honetan, BAB eskualde honetan, bueno, da gauzak erraideko modu bat, zentan bestean hitzetan, erraiten da, euneko hogeik ikasten du euskara eskolan edo, eta bon, bai, euneko hogei zenbaki bada, eta euneko larogoi beste zenbaki bada, ez, euneko usteot gauzak ere ikusteko moduak direla. Eta gero bereziki naiz eta ikasi ikastoletan edo eskoletan euskara, bon, ikusiak dira gero hemen zehurtzioketan zertan giren, baina bereziki ikasketak finitu ondoan, edo eskolatik kanpoko bizi guzian, azkenean aurrak ez dira bakarrik eskolan egoiten, dena frantsesez da. Kasik den dena frantsesez da. Eta horren mundu frantses batean guztiz murgildurik, gaur egun diren neurriek, ez dut uste, aski indar bat duten euskararei behar den laguntza emaiteko. Eta Euskal Elkargoak ez du, nik Euskal Elkargoko jende gestietarria botako, eta ez da ere Euskararen erakundeko publikoan lanean ari direnek, edo Euskara teknikariei, beren borondate ona garbi da, lan egiten dute alduten hori guzian, beren boterea ez dute, edo duten boterea dute bakarrik, eta Frantziak badaki, noraino eman boterea eta noraino ez. Unza, orduan, Mariaren aldia edo txanda, eta justu nahi dut ez azpimarratu edo garazi bera dela piga bai guraso elkarteko kidea, eta eskola publikoko irakaskuntza elibiduna sustatzen duen elkarte izanik, mundu hortatik zuen nola ikusten duzu, hain zuzen ere, urte eta erdi bi urte hauetan instituzioaren bete beharra. Nien izber ba eneko bezein eskora izanen, iduritzen zait deia Euskal Elkargo hori horren sortzea urratxani bat izan dela. Zekit di lasposhtorte ezginakien bate sortuko zela ere, zen bat ere irabazia, eta ondarean sortu da. Beraz, gauzak politikoki ikusten dugu aldatzen aldirela, baziren sekulako stopoak, kontrako aiziak, eta ala ere sortu da. Eta gero bai ondotik, uste dut Euskal Elkargo horrek emaiten dauzkigula sekulako aukerak Euskararen inguruan, eta aukera horiek beharko direla hartu, beharko dira baliatu egun eta ekeun, eta gehi hori berba. Eta bai hartian egin diren urratx horiek, egin diren adierazpen horiek, uste dut biziki importanteak direla. Beraz, adierazida, izan da Euskararen ezagun pen ofizial bat, ez da ko-ofizialitate bat, gero Frantzian dugun legediarekin uste dut dena baginakien ezin ezkoa zela, beraz behar dugu momentuko zortaz kontentatu, baina ez da gaiten al, ez dela deus eta simbolikoki badu bere balioa, eta ez da guti ere nahi duriko. Xantza badugu olako kolektibitate importanta baten izaitea, beraz eskual erriko erimu guzia hartzen duela, eta horri esker bai emaiten alda euskararen inguruko izkuntz politika bat plantatzen alda, eta uste dut hori ere ainiz dela, ikusi horrekin bai noano goazen, baina ez da guti, eta uste dut olako kolektibitate potente batek badituela ahalak hortan. Eta aipatzen baita eskuara berdela sartu, eskuararen presentzia berdela garatu, bermatu, edatu, ebe zutuai elkarte horrek ilan posible dela. Oino berria da, demora beharko du, hori sigur, baina zut emendik aintzina, agian hobekuntzak ikusiko dira,
Euskal Elkargoak, Euskal Elkargoa eredu garri izanen da, errientzat, eta uste dut beste kolektibitateen zat ere. Eta Euskal Elkargoak egiten dituen urrats guziak, importanteak izanen dira besten bistarako. Eta eskolari emanen dakon tokia, ez dakit lan arlo desberdinetan, unkitzen dituen eskumen guzietan, eta publikoari eta ekartzen dizkion zerbitzu guzietan, horiek gauza irabaziak izanen dira. Eta, bai, uste dut agian horrek ilan aski urrun joan gintezkela, baldin eta Euskal Elkargo aski hausart izaiten bari mada horietan. Fen, ni Baionako erriko etxean lanian ari naiz, eta ikusten dutena da, zailena dena dela lehen aldia. Hola, lehen aldiko egiten duzula ikarlo batean, esparru batean, bilkura bat Euskara hutsean, jaro da, oharrak bat dituzu. Baina gero hori normal agertzen da. Eta, voilà, gero aintzina segitzen alduzu horrek ilan. Lehenbiziko, enfin, eskuarazko animazioa bat egiten duzula publikoari begira lehenbiziko aldian, zaila agertzen alda, voilà. Baina gero behin egina duzulaik, aintzina segitzen alduzu. Eta abar, eta abar. Beraz uste dut Herri Elkargoak hori behar duela, behar ditu bideak urratu, behar ditu usaiak aldatu, eta badu horren egiteko uste dut aukera, eta egiten badu uste dut aintzinatuko girela bai. Bon, lehenbiziko itzulia izan da, ordian ikusi dut hemen izango ondoan, bagian notaren bat edo bertze hartu duela, bai, baduzu zerbait egitzea, segitzea beti ere instituzioa eta eman den aldaketa honen gainean, bereziki, agian biek erran duten ez gainera. Ez, ba, bakarrik eneko entzutearekin hor, nahi nuen behar ba azpimarratu zenta hori hainitzek behar behar ezpaitute hori untsa ulertzen, mana instituzio bakotsak egiten du nahi duena bere kompetentzi ere mutan, eta hori behar dugu zinez argiki hartu, ala da, eta horrek ere nahi du bizitzen dugun gure eguneroko paisai linguistikoan, ebeko utzatzen alditugu instituzuek edo antolatzen dituzten zerbitzu desberdin batzu, eta horietan barna badira estadoak animatzen dituenak, eta adibidez zergia etxeak, badira eskualdeak animatzen dituenak, adibidez lekuko treinak edo treinbideak, badira departamenduak zuzenean animatzen dituenak, adibidez zerbitzu, giza zerbitzuak edo zerbitzu sozialak, badira erriko etxeak egiten dituenak, eta bai badira erri elkargoak zuzenean kudeatzen dituen zerbitzuak. En fet, gure eguneroko paisai, gure eguneroko bizi horretan, behikutzatzen ditugu hainbat arlo desberdin, baina ez da pentsatu behar, en fet, instituzio batek hori guziak kudeatzen duenik, eta eskuararen erabilpena bakotsak finkatzen du, hautatzen duen einean. Hordean, erri elkargoak badu posibilitate bat, berak zuzenean kudeatzen dituen zerbitzuetan kurser hori nahi duen lekuan ezartzeko, eta mementoan ezin dugu erran, en fet, legiak permitetzen duen guzia egiten ari dela, odo izan dira urratxa aski importanteak, zenta uartu gira batzuta besteak erri elkargoa sortu zenitik lehengo erri elkargo eri komparatuz, en fet, eskolaren erabilpena gehiago ikusten ginoela edo zuten ginoela, baina bada nitzu no, urratx urrunago joiteko, baina ez du beste eta badu berba beste podere bat, Marri-Andrek erten zuen bezala, erri elkargoak berba izaiten alda eredu errientzat eranazik, erriko etxentzat, zenta batzuek jadanik egiten dute erri elkargoak egiten duen baino gehiago, kasu horiek ere badira iparaldean, baina beste hainitz erriek gutiago dute egiten. Hordean horientzat berba izaiten alda erri elkargoak erakusten dituen urratx horiek izaiten aldira eredugarriak beste hainitz erriantzat. Aldiz, erri elkargoak hor ez dugu behar dugu konduan hartu,
eta hori eneduriko ezin da hori aldatu. Egealkarregoak ez da, eneduriko ez da sikulan eredu izanen departamentuaren zat, eskualdearen zat eta estatuaren zat, eiek baitute beti finkatuko eskualaren edo estatuaren zat da bat ere, zenta salbu erakaskuntzan, pertsatzen dut ondotik ere aipatuko dugula hori, baina bere zerbitzu guzietan ez da tokiko izkuntzen zat, ez eta likurik, ez da duot zuzenean kodeatzen dituen gauzetan, eta eskualdeak egiten dituenetan ere biziki guti, biziki guti, eta departamentoa berdin, horiek beti hor izango direla, eta uste dut hor badugula zinez muga importantea. Zenta podere horiek ez dira, edo instituzio horiek ez dira eskolegitik kudeatuak. Eta horiek eskualak dituen mugak, lotuak dira parte handi batean, ipar aldeak dituen kompetentzieri, ez dakitu lehiagri lehen, zenta... Mugatua da. Mugatua da. Ordean, egun batez egia balitz, ipar aldeuntan balitz, erreelkargoak balitu beste hainitz kompetentzia, baluke posibilitatea eskuarari leku gehiago emaiteko posibilitatea. Ordean, bat besteari lotua da parte batean, eta ez dakit, pentsatzen dut hori, eskolaren mugak anitzetan honore lotuak dira, nola ezan, iparaldean, edo iparaldeak zuzenean kudeatzen dituen kompetentzia. Eman dezagun, urteetan Euskal Gintzan aritu diren sektoreek aldarrikatu dutela, askatu dutela ofizialtasuna, ez da heldu. Heldu da instituzio bat eta mugatua da, orduan badira azuen artean edo irunen artean barkatu. Ba, jarrera bat, eta mandezagun, markatu egitzi batea, ba, horrekin politika posibilista bat egin daitekela, eta ez da, agirien ez, eneko bidean einen ikuspuntua, ez? Badago arrisku bat? Bueno, nik egiten den urratxoro ongietorria, eganen dut, deus baino obedela, nik ere hori egiten dut, gertatzen dena da, urratxak ikustean, ezkirela etxutu behar. Nik konparaketa bat egin dut, aste honetan klima aldaketaren kontrako astea, eta gaur manifestazioak eta izan dira, eta, bueno, mentzuten du, neugri batzuk, eta abar. Baina serioski, ze neugri hartzen da heldu zaigun katastrofe hori geldiarazteko. Eta konparaketa gisa, baina nik uste hau, Euskarari buruz egiten den politikaren zat, balio duela konparaketa horrek. Greba egin dute gaur ikasleek eta manifestazioa egin dute, eta greba da betiko mobilizazio zera. Hene bururatzen zait zergatik, alako zbaitalen greba, ezkin nuke ginen autogreba, garraio pribatu greba. Pentsa dezagun Lapurdin, edo Lapurdi eta Baxena Froa bederen hartuta, erabakiko bagenu, astelenean ezkira joanen lanera gure autoa hartuta. Eta helduko gira lanera, helduko girelarik. Berrikitan aurkeztu zaigu, alako mapa, garraio publikoaren mapa biziki polit bat, Ipar Euskal Herrikoa, baina iragarri digute ere, laizter, Donibane Garaziko trenlineak maiztasuna handiagoa izanen duela, behiratzen dugu ordutegiak, behiratzen dugu trenaren gaitasuna jendeko puru hartzeko, alako greba batean, galdean geldituko litzateke, eruke funtzionatuko. Klima aldaketa erraten da, erratzen dira garraio publikoari buruzko neugri batzuk, baina duela urte batzu behin gauza batzuk gehiago dira, baina horrekin ez da deus egiten, eta euskararekin hartzen dira neugri batzu, baina epe luzera begira, ni beldur naiz, gu lokajarazteko balio dutela, gu batzutan kontzientzia lasaiago arekin egoiteko, baina euskara gibelerari da. Beste konparaketa bat, zuek pentsazazu itxas mailaren gorak aldu dela, itxas bera dela. Eta hartuko dugu leku bat, Montzen Michel inguru horretan, gertatu izan direlako istripuak, itxas gora aldu da, joan emez korrika, ari naiz, korrika, lasterka ari naiz, eta izerdi putzutan eta atxaunturik, baina itxasua lehenago ahapatuko nau. Piteago heldu da itxasua. Eta nik uste dut gaur egun frantsesak duen boterea gehi globalizazioaren garaiontan eta
lasterketa batean girela. Eta lasterketa hortan, kasu egin behar dugula, neurritipi batzuk, ez dutela balio, heldu zaigun mehatxu hori agasta bat emaiteko. Nikola ikusten ditut, barkatu hain beltz ikustea gauzak, baina nik beltz ikusten ditut munduaren beroketa bezain beltz. Gana edut emendik larogo juhtera metro bat ez iganen da itxas maila, pentsatzen dut emendik larogo juhtera Euskara horrein obiziko dela, baina bada, ez dugu munduak baina hain izaz gehiago iraunen. Bo, horiek onzat harturik eta nahi nuke ekarri izpide da ba, Euskal Gintza zarra eta berria, nena baita, guai azken urtetan justu ere eman denean nola baiteko instituzionalizazio bat iparraldearen zat, Euskal Hirigune Elkargoaren bitartez, baita ere bada alako ba, uste sentsazio bat dela, aro bat finitzen ari dela, eta da Euskal Gintza zarraren, ez dakizuek horren parte zirizten edo ez, eta guai berri aldu dela, eta galdea da badago ba, heldu da beste belaunaldi bat Euskal Gintza zaharran nolabait izan datorren eta aritu diren ordez. Bai, zuek ikusten duzu, nola ikusten duzu Euskal Gintza? Utzita ere, ba, utzita ere, utzi gabe ere instituzioa, momentu batean. Bon, ez dakit, erakaskuntza libidunetik badenez aipatzen alden Euskal Gintzarik egia egin. Hortan, baina, bon, ikusten dutana berba, konparatzen albarimada ene gazte demorako gazteria, justu, gauza horiak begira eta uaikoa, iduritzen zait, ene ikuspondutik, badela gazteria bat gaur egun, aixe gu ginen baino konzentizatuagoa dena, eta politizatuago ere. Hala, beraz, bereziki uste dut sehaskatik ateratzen diren belaunaldi horiek batutela, bon, esiak dira ere gauza horiek ilan, usatuak dira mobilizatzen, harturak ahiketan eta dira gazteak eta gurasoak eta sehaska inguruan diren horiek, eta horiek badute osoki bain, beste ahera bat genezak eskolarekin eta baita ere eskolaren egoerarekin. Eta hortaik bai, maniz gauza atera laike, uste dut fedea izan behar dela gazteria hortan, ikusten dira ere ez tekit, hainbat mugimendu ez direna ahas alderdi politikoak, baina zain urrun, gaztetxe horietan ere aniz gauza mugitzen da, usu politikoak dira oso, uste dut egiten dituzten aktivitateak eta oro, eta bai, ez dakit hori den aipatzen duzun Euskal Gintza berria, baina hori da ikusten dutan bai, azteko. Edo beste gizabatez, ez dut nik berezi nahi, baina gibilerat eginen genuela errandu dut, eta duela ba, baitutorre data batzuk, esate baterako, 60 urte, ba, Euskara Batua hemen ernatu zen, iparralde Euskal Herrian. 50 urte, 60 hori. 50 urte, sehaska sortu zela. AEK berriz, berroi dute, Euskal Irratiak bestein beste. Erran nahi dut, zu ibilizaren edo arituzaren inguruan dagoen Euskal Gintza edo dagoen Euskal Kontzientzia, demagun, aipatu behitut, sehaskaren inguruan izan den eineko izan da, eta hainbatetan, oia iritzia ematen dut ez, hoi esortu eta gero, hoi inda gero, elduzinen gero, ba, eskola libidunak edo zeuden eskoletan euskara sarturik bueno, aitzinatzeko, ez? Orduan, mundu horretan, zu bizi izan duzu mundu horretan, ze ikuspegi dago euskarari buruz eta euskara ba, bi mundu ez dira, baina ez dute berdin bizitzen edo bai. Bon, ez dakit ahaskuntza konfrentzen dutan, benen nahi barim duzu konparaditzagun, ez dakit alde batetik sehaskaren baitan diren ikasle eta familia horiek, eta bestalde elebidunean daitzan familia horiek, ez baitira bat ere publiko berak, eta bizkitartian biak zenbakiak emendatzen ari dira beti, 4.000 horbil sehaskan eta 7.000 horbil elebidunean, beraz masa guai egia hor dela, ez dira bat ere publiko berak, eta hortaz mintzatu nahi baduzu, nik elibidunean ikusten dutan, elibidun publikoan ikusten dutan jende horrek,
ez ditut gauzak orokortu nahi hola, baina ez dute baitezpada eskuararen kezka berezirik eskuaraz ezartzen dituzte beren aurrak ikasten, euskara plus bat delako, naizu, eta kito horren ezake, eta hori dugu arazua, fet, saile libidunean, da hainitza hor sartzen dira hortan, hainitza hainitz geroztagiago, bo istantean ama eskoletan diren publiko horietan diren erdiek dute hautatzen saile libiduna, beraz, geroztagiago badira, baina kopuru hori estudiak segituz edo aintzina segituz bezala beren ibilbidea uzten dute, voilà. Beraz ez da olako atxikimendu handirik, da pixka bat oportunitatez egiten den hautu bat, eta ez duzu hor atxemanen publiko militante bat, ez bat ere, voilà. Badute ahera aski zekit, baikorra eskorarekin, baina ez besteek, ez dituzu horiek ahrikan ikusiko eskoraren erakaskuntza lehen jarrian agertzen bada. Dena den, erran dezagun, euskarak prestigio gisako bat irabazi du? Mundu hortan ere bai? Prestigioa den ez dakit, baina erakargarria da bai. Hainbat arrazoinengatik hautatzen dute eskuaraz eskolatzia beren aurrak, eta bai, horiek dira gehigarri bat da, pentsatzen da horrek ilan ondotik beste hizkuntzak eta erreskiago ikasiko dituztela. Pixka bat ere ikusten da integratzeko molde bat bezala, eta horrek, bai, uste dut ideia hori aintzinatzen ari dela. Voilà. Bai, zako den txanda horrein, hainbat gauza jalgi dira, nik aipatu dut euskal gintza zarra eta berria, ez dakit ulertu den hori, baina pentsu dut, bueno, nik irakurri dutanez, eta justu euskal gintzan, edo iparaldeko hainbat elkartetan, engaiatu diren, irakaslea direnak, ala nola ekan, edo zehaskan, eta euskalaren aldeko militanteak, ikusten dute hori da, aro baten amaiera, eta orduan horregatik aipatzen dute iragana, eta berria. Zuk ikusten duzu badela, jangoz, aldaketa bat, bada... Nik azpimarratu nezakean aldaketa, ez dut uste nik olat desberitzen alden eskoalgintzak eta berri bat, nik erran nezakea alden, izan dela garaian, lehen etapak oestean aipatzen zinituenak, hor, astapeniat izan da kasik ogoi eta mar berrogoi urte, nun bakarrik elkarteak ziren eskoararen aldeko desmartxetan engaiatuak. Eta gero, larrogoita amarkadetik arat, instituzioak ere hasi dira, gauza batzu edo hizkuntza politika astapen batzu ikusiak izan dira eraikitzen. Eta nik egan ezake, nik enezake separatu eskoalgintza klasikoa elkarteak biziarazten duten alde batetik eta instituzioak egiten dutena. Nik egan ezake badera eskoalgintzan, badera orai bizitzen dugun hasteko prozesuan, badera alde batetik biztan dena elkarteak segitzen duten lana, eta hori eneduriko ez da kipitu, ez da aldatu, azkartuz behizik eboluzioa hasteko enetako aski baiko jada. Instituzioen esku hartzeak ez du ahuldu elkarteak zuten indarra edo engaiamendua, hala. Eta erran azeket denbora berian agertu dela eskoalgintza publiko bat nienetako, bada, mementuan eskoalgintza badira elkarteak egiten dituzten indarrak, eta badira era eskoalgintza publikoa, eta ez dira bat bestiaren kontra joa egiten, eneduriko bat bestiak azten du gehiago, eta hori, eta eskoararen alde egiten diren indarrak, uste du, batetik eta bestetik, guai, ara, nola egan, azten direra, gero, eta alde batetik ere, ez du dut instituzioek hasi direra hizkuntza politika batzu pratikan ezartzen, horrek izan du ere ondorio importantea aurrekontuen aldetik, zenta
astapenean etzen diru iturri izpirik, joa iten zenik instituzioetik elkarteetat. Eta orai ez da hala, hori hor izan da ere aldaketa biziki importantea. Hala. Alde batetik eskualgintza publikoak berak kudeatzen ditu zuzenean aktibitate batzu hori da instituzioak lotuak direnak eta denbora berian ere diruz laguntzen du elkartek egiten duten lana eta eta hori azken irurugoi urte horietan ni duritzen zaut hori ez dela azkartuz behizik joan hala, ez da hala, mena, astapenean erreiten ginuenari berriz ginez, behar dugu konturatu, eginak izan diren urratx horiek, mementoan ez dute segurtatzen eskolaren etorkizuna. Hori argi da, ezin dugu erran ilunetik ateratu girela. Bai, izan dira urratx batzu, urratx horiek izan dituzte ondorio edo emaitza batzu, eta erraiten alda, eskuararen beherakada hasteko berba gelditu dela, baina zinez gingira biziki behera, ara, eta ziru behere hortatik berriz ateatzeko, neok zindu erran, ala, borroka irabazia dela. Ara, eta orduan, nik erran ezake behar dugula zinez kondoan hartu egoera beti iluna dela, bon, eta mana hortaz ohartuz, iduritzen zaut ere esperantza seinale batzu aski importanteak direla eta erranezake guai eskuararen etorkizuna ez baldin bada irabazia, hasteko irabaz dezake. Guai, dependituko du hementik heldu diren urteetan, ze indar alde batetik instituzioek eta bestaldetik aktoreak, baina egin ezake ere gizarteak. Zenta, oaztean erten nuen instituzioen mugak zertan diren, baina bat dira ere mugak gure gizartean. Iparraldeko gizarte horretan, denak pres bagine eskora ikasteko, mintzatzeko egun horoz, pentsatzen du, ez ginukela instituzioen beharrik ere. Eta, baina, realitatea ez da horrela. Justu, gibelera dinen nuke eta goratu esate baterako, aipatu ditudan erritik basotutako erakunde horiek, erratia direla, zehazka ekata hola, eta gari baten ere Euskal Kultura erakundea osatu zen, ustaritzen zena, pixka goratzeko, ez? Gara iura edo mandezagon berroi urte, ez? Eta orduan, Euskararen orduko espazioa funtzean egongo bera izango zen, beti ere, ba, laborantzan, eta etxea, familia, herria, karrika, hiria, baina nik ekarri nahiko nuke pixkat izpiderat euskararen egoera osasuna, ez, korpusa ditzen dena. Erra baita, garai batean, euskaldun elebidun edo elebakarra bakatu guti ziren, ba, esparru mugatu batean, erra baita, laborantza munduan, baina osoa, ez? Orduan, galdera eta azteko, ba, eneko horien bitartez, zertan da euskararen egoera edo zertan aldatu da zure ustez? Ados. Lehenik eta bera lotura egin handu eta intzineko gai honekin, ez? Euskal gintza zaharra eta berriarekin. Euskal gintza zaharra eta berriaren azken milabete pare bat honetan, bi iritzi artikulu edo atera dira ustut argian bat azteko, beha sala berriik idatzi duena, aintzineko artikulu bati erantzuna. Euskal gintza zaharra deitzen den hori lotuz, Euskal Herri osoko, zutetego aldeko Euskal gintzako batek edo idatzi aztula Euskal gintza zaharra eta berriaren hori, beraz Euskal Herri osoan den eztabaida bat da, eta, nun dagoen AEKA, nun dagoen Euskal Herrian Euskaraz kontseilua, ikastolen elkartea, eta abar, ez? Eta hor, batzuk ikusten dute, Euskal gintza zahar hori, edo krisi batean sartua dela, edo loaldi batean, edo... Eta horren zerbait berri behar dela sortu. Baina zerbait berri horren sortzekoa da, ez? Eta, eta ikusten, biziki, arrazoi handiz, beha sala berrik erantzuten zuen baita ere, bai, baina,
gaur egun AEKA eta SEASKA eta hainbat diru laguntzetatik bizi dira eta diru laguntza horiek ez balira izan ez ziren aintzina aterako. Zuri, azpimarratu behar da. Gertatzen dena da, dagoen diru laguntza politika ez dela aski Euskararen behar guztiei buru egiteko. Eta hori nik uste dut Euskal Gintza begia aipatzen denean, aipatzen dela behar bada ezker eskuin nola sortzen ari diren talde txipi batzuk kezkaturik gaur egun Euskararen egoeraz, eta behar bada Euskararen egoera edo Euskal Gintza politizatu behar dela dion jendea bada. Hemen arazo politiko bat dela. Euskararen ofizialtasunaren galdera politikoa da. Euskararen ofizialtasuna hemen ez da emaiten eztabaida politikoa delako. Euskara ofiziala izanen balitz, ondorio politikoak lituzke. Bon, enez, luzatuko hortan eta zure galderari erantzuten hasiko naiz. Ongi da egin duzun zehazpen hori eta ez bai duzu tortaz galditu zuri. Eta, ordian, bai, Euskararen korpus, osasuna. Bueno, Euskara duela, eta Ipar Euskal Herrian hasteko, duela 50 bat urte arte, etxeko hizkuntza zen, nagusiki etxe anitzetan mintzatzen zena, baina publikoki kanpoan, bizi publikoan ez zuena bate lekurik. Gaur egun badu leku gehiago eremu publikoan eta anitzez gutiago eremu pribatuan edo etxeko eremuan. Hori izan da aldaketa enetzat eremu publikoan duen lekua niminoa da, simbolikoa da, eta ez da aski izan duen galera hori itzulia emaiteko. Dena den korpusaz mintzo girela, Euskara, material gisa, azken 50 urteetan Euskararen korpusa anitz aberastu da, orokorrean harturik, Euskal Herri osoan harturik, besteak beste irakaskuntzari esker, unibertsitateari esker, euskarazko ikasketak badirelako, euskaraz ikertzen duten zientzilariak eta unibertsitariak badirelakotz, euskarazko prentsa badelakotz, eta, bueno, aurten argiak ehun urte, zorionak argiari bide batez jaiteko, baina euskarazko prentsa ehun bat komunikabide badirelakotz euskaraz, eta horrek literatura badelakotz, eta horrek euskararen korpusa anitz aberastea ekarri du. Horai, iparraldean behar bada, aberaste hori ez da hainbeste nabaritzen. Gana baita, baden sohkuntza handi hori ez da beti hain egez heltzen onat, eta adibide bat emaiteko, zineman ateratzen badin bada euskarazko film bat, zenbat denbora behar dituen iparraldera heltzeko, lehenik heltzen, lehenik proiektatzen dute Xangaien eta New Yorken, lehenago, Hendaian baino. Horrek ere, pixkat, iparraldean euskarari prestigioa kenarazten dio, pixkat, beti berant eta. Beraz, alde batetik bada ekoizpen handi bat, bainan ekoizpen prekario bat. Eta gero, euskararen kalitatea jendeen iztunen artean, ikustet iparraldean badugula, iparraldean zehaztu behar dut, Lapurdin, bereziki. Zori gaitzez Xibron eta Baxena Fajoan azken urtetan segitu du transmisioaren etenak handitzen. Lapurdin bada Euskal dun kopuru handi bat, ez duena gehiago maila aski ona Euskaraz aixa komunikatzeko eta hizkuntza bat komunikatzeko tresna da. Euskara, hizkuntza batean ez badugu aski iztegi, ez badira moldatzen gramatikarekin ongi, hizkuntza horretan mintzatzea eguneroko bizian edo elkarrizketak izaitea, kostatzen da. Eta nik uste dut gaur egun badugula estatistiketan euskaldun kopuru handi bat, ez den, euskaldun kopuruak estatistiketan igaiteko balio duena, baina ez duena aski maila eroso mintzatu alizateko. Orduan, euskara erdizkako euskara batekin ez da egiten euskal iztun komunitate sendo bat. Eta gainera, bertze drama bat, euskaraz ontsa ikasten duten
ikasleanitz, behartuak direla unibertsitateko ikasketa kanpoan egitera, eta anitzek gainera lana Euskal Herritik kanpo atxemaiten dutela, eta familia ere Euskal Herritik kanpo egiten dutela. Orduan bada, sortzen ditugun Euskaldun anitz, gero galtzen ditugula bidean. Beraz, korpusa, bai alde batetik egin dira urratxandiak alde hortatik, ekoizpen aberatsa bada, baina bertzetik kanal hortan bada austura edo ez da elikatzen kanal hori. Literatura ez da behar bezen bat laguntzen, Euskal Zinemaren zabalkundea ez da behar bezen bat laguntzen, eta bar. Edo Euskal Prentsa ez da behar bezala laguntzen, eta gainera zatikatua da, eta beraz ahulago, eta bar. Orduan erdibideko. Zuk, bauzun zer banik horren inguruan, nola bizi duzu Euskararen egoera markean? Afet, nik pertsonalki ezagutu dut Euskara, erri tipi-tipi batean, bai dila berroi urte pasa, eta garrantzun bat, Xuxkunen. Eta orduan, jende guzia, Xuxkundar guziak, egun eta egun erran ezake eskuaraz ari zen, denek eskuara bazakiten. Etzen eskuara ikasten. Bazinakien edo etzinakien, deneko azakiten, ikasten, ez nuen nehor ikusten, ikasten, hola zen. Baina, ala ere, eneduriko eskuara hori osoki mugatua zen. Mugatua zen erriaren eremu hori eta ahont eremu nola erran laborantxakoari eta jendeak gelditzen zen bere artean. Ez ginen bat ere alfabetizatuak, bat ere. Eta hortan bazen sekulako utxunea, eta hori biziki zaila da ondotik ahapatzea. Eta guai ikusten dutan diferentzia, guai eskertu behar da eskolan sartu baita eskuara, eta guai lebidunetik edo sehaskatik ateratzen diren gazte horiek alfabetizatuak dira. Beraz, gai dira teorian, edo zoin lotan edo eskuaraz mintzatzeko, teorian diot. Baina tresnak, tresna linguistikoak badituzte. Aldiz, eskolatik ateratzen direnak bai hola da, gero bada anitzeldu eta formatzen ari dena, eta iduitzen zait, undarrean gaur egun iztunak deitzen ditugunak, iztun horien artean badela, hainitz badirela, en fet, osoki menberatzen ez dutenak. Hainitz belarri prest bada, undarrean. Dila berrogoita zonbait orte, Xuxkunen denak ziren hau bizi. Denek soki bazakiten. Ez hola erdiz. Beraz, ez ditut kritikatu nahi, sekulako indarra egiten dute, behin adinera helduta, eskoraren ikasteko bainan ikusten duguna da, jende horiek ikusten dituten inguruan, lanean eta, zartzen dira jende horiek eskoraz mintzatzen, publiko baten aintzinean, edo idazten, eta maila eskasa dute. Eta ustut bai hori problema bat dela ondarean. Eta masa kritiko baten pean gira buru hortaik. Zenta, erraiten dugu behar ditugula arnaskune batzu, izkuntzari buruz, gure izkuntzan bizitzeko. Eta masa kritiko iztun hori, iztunko buru hori ez dugu. Eta plantan transmititzeko ere eskuara behar ditugu iztun honak, behar ditugu erakasleak. Euskara maila hori dutenak erakasteko. Eta horretan, ustut momentu batean giren, nun eskaz den, iztun on masa kritiko hori, eta hori horrek ez gaitu laguntzen, kinka txar hortaik ateratzen. Horra, bi garai horien konparatzeko gauz batzu irabazi dira, eta beste batzu galdu dira, eta bururaino joiteko, garaian, Xuxkunen, Xuxkunez mintzatzeko, jendea eskoraz bizi zen. Beren mundu itipian ziren, baina eskoraz, beti. Eta orai eskora dakiten horiek, eskora mutsa dakitenek ere bai, ez dute hainbat erabiltzen, ez da beren egun guzietako izkuntza, eta horretan bai galdu dugu. Medio zuzegitu edo... Bai, ez, azpimahatzik bat, justu, Marriandrek aipatzen duen fenomeno hori edo, gomendatzen dudan liburu bat da, liburu bat baino gehiago, idazle horrena, baina Jose Emanuela Otriozolarena, eta bizikon gespikatzen du nola, duela behogoita mar bat urte arte edo,
azken finean estatu nazioen eta industria hundien eta boterea oraino txipia zen bitartean, eta administrazioaren boterea txipia zen bitartean, hizkuntza euskara edo euskara bezalako hizkuntzak zirenean berak aipatzen du euskaldun etnokulturalak aipatzen ditu bueno kontzientzia nazionalik edo euskarari izaite nazionalik gabeko zera etxean eta herrian eta laborantza munduan bizitzeko aski zen euskara eta frantsesaren beharriketzen baina administrazioak indar hartu duenean, industriak eta ekonomiaren antolaketak indar hartu duenean, komunikabideen munduak, estatu nazio horiek, Frantziako Espainiak indar hartu dutenean, haien hizkuntza baitez badako, hizkuntza, erri mailako hizkuntza edo etxe mailako hizkuntza aparteko hizkuntza jaso bat importantea zen. Eta orduan hizkuntza hori, zibilizazioaren, hizkuntza hori frantsesa zen hemen eta espainola hegoaldean eta orduan egin du euskarak gibelerat euskara kezpait zuen euskarari ezpait zitzaion emaiten nazio hizkuntzaren funtzioa eta euskara batuak hori lagundu du egin handi batez euskarari nazio hizkuntzaren funtzioa emaiten eta hori azpimarratu nahi nuen esplikatzeko, ze uste dut biziki importantea dela ulertzeko zergatik memento batean euskara horrek gibelerat egin duen. Ze euskara hori zen etxeko hizkuntza eta nazioa, estatu nazioaren hizkuntza indartsua etzen bitartean aski zen, ja, mena, memento batean gizartearen antolaketa guziz aldatu zenean etxeko hizkuntza horrekin etzen aski. Eta hizkuntza nagusi hori etzen euskara edo etzen euskara batua. Bo, hori erranik itza emanen diot edo mikroa ere bai eta Jean-Claude erran dizagun berak justu ba hautetxe munduan eta instituzio munduan bizi da eta hortik begiratuta edo horren barnean zuri ibilbide hainbat urtetako ibilbidean nola bizi zen da euskara eta ze jarrera dago hain zuzen ere kargoetatik. Nahi nuen lehenik gauzatxo bat erran, beste biher pausatu diezun galderari. Zenta Mariandrek bostean erabiliduen iruditik segituz hau bizi eta belarri prest. Iduritzen zaut ere hau bizien artean ere ainitzen zat, hanfet, elebitasuna ez dela ere ahas horrekatua. Erran nahi dut, behen adibide hartuko dut, behar izan banitu frantsesez erran gaur erran dituzten guziak, pentsatzen dut, ene espresioa zorrotzagoa izan entzela, pentsatzen dut, ene iztegia aberatsagoa izan entzela, eta ene deiak behar ba argikiagoa ere adieraziko dituela. Eta ez dut uste, kasu, bakarran izala kasu horretan, iduritzen zaut, eta honfet, elebindunen artian ere, hau biziren artian ere, gehienek menperatzen dutera frantsesa, eskora baino. Eta horrek badu bere ondarioa, zenta horrek nahi du ere, lehatzen girela erreskiago, frantsesa gai batzua aipatzen ditut gularik, bi hizkuntzak ez badira ber einean menperatzen, pasatzen, aireskiago pasatzen gira beste hizkuntzara. Eta iduritzen zut horrek baduela biztan dena ondorio gero egun guziz praktikatzen dugun eskolaren kalitatean. Eta oroak, erakaskuntzan edo eskola irakasten duten gazteak begiratzen bari baditugu, iduritzen zut zinez terminala arte erakaskuntza bat, erakaskuntza segitzen dutelaik eskoraz, kasik elebidun horrek atuak ateratzen direra, mana horietan ere biziki guti dute egin hori mantenitzen. Eta horrek, hartako, da alde batetik, biztan dena nombre handiagoan dira eskora ikasten duten ikasleak, mana ez du eni duriko azteko, ono, behar ginuken eina hori ondorioztatu azteko eskolaren kalitatean. Eta hori oroak pobretu dela. Eta zure erantzunari, zure galderari
erantzun zerbait emaitiko, erraineko autetxeak dira beste, bestea bezala dira, ez da diferentzia izpirik, hafen, astekoniko egun guzizko gutzatzen dituztenekin, gizarteko partaide dira, eta eskuarekiko lotura aski pertsonala da hori, ala? Eta praktikatzen dute, edo ez dute praktikatzen, asolat bat dute edo ez dute asolarik, eta hori edonor gizarten diren guztiak bezala. Ezak hor diferentzia izpirik egin. Irudin duke, duari gabe ofiziala baliz eta ofiziala izan da ere, berdin izateke, erran egoita, ba, kargudun batek, hautatxi batek, bere diskursoan eta barkatu da nien ez nintzen ematen, eta erraten badu eskuarak bizi behar duela, eta alak behar dituela, bo, neurri batean nola baiteko ba, koherentzia behar dela, baina utziko du bortan. ez, ja, bo, uste dut, laster horren batera itziko gira, gero segituan ukaren duz, ba, aukera galden bat edo la pausatzeko, duari gabe, ohiko metaforoa heldu da, eta beti da botoila erdi utxik edo erdi beteri den. Agian aipatu du, zako den lehenago, ez dela bakarrik gaur egun Euskal Instituzio berri honen egitekoa Euskararen aldekoa, baizik eta oraindik ere, hor badira, hainbat instituzio, badira ere tokian tokiko herriko etxeak, bakoitza badu bere bete beharra. Pentsatzen duzue, eta ez dakite nori emanen diodan hitza, bere tipitasunean, iparaldeko tipitasunean, eta ez da gutxizgarri, hainbat eta hainbat erakunde badira, haien artean badagoela akomiatzeko moldea, ez da ahulduko, ez zaitxo bera garri gelitu akomeatze zenbat. Eta sortu da Euskal Hiri egun elkargoa, baina bidean ere, pensatzen dut, oraindik ere Euskalaren erakunde publikoa hor dela, ez? Euskal Kultura erakundea ere badela, ez? Eta, bueno, bai, gero eta instituzio gehiago, baina errezago izan da. Ba, Euskararen problemetako bat da ere atomizazio hori. Instituzioetan orain aipatu dituzun horiek, bueno, behar bakoitza badu bere funtzio zehatza, Euskal Kultura erakundearena, kultura politika bat egitea, eta Euskararen erakunde publikoarena, Euskararen aldeko lan bat egitea, eta behar bi funtzio desberdin dira, eta orduan bakoitzak bere funtzioa badu, publikoetan ez dut problemarik ikusten. Ikusten dutana da Euskal gintzan ere bakoitzak bere funtzioa badu, baina bono azkenean bada eta nik hiru bloke ikusten ditut sistema horrek behar dituela, instituzionala lana egiten duena, eta orain instituzioarekin zubi lan handia egiten duen Euskal Konfederazioa, eta Euskal Konfederazioan biltzen diren erakunde guztiak, gehienek diru laguntzak eta dituztenak, eta orduan eskuak pixka bat loturik, baina hor halako zubi lan bat egiten duen dutenak, baina desagertu da denboran Euskal Konfederazioaren sortzean ziren taldeek betetzen zuten funtzioa, gana edo presioa, karrikako presioa. Eta hori egin alizateko behar da, bertze mugimendu bat, edo mugimendu multzo bat, dilua laguntzen menpe ez dena, ez duena erronka euskalduntzeko ez dakitzen bat pertsona, edo ez dakitzen bat langile behar dituna funtzionatzeko, baina bai kontrapresio bat, kontrabotere bat, presio hori falta da, Euskararen ofizialtasunaren alde, eta abar. Gaur egun, instituzionalak ez diren erakunde horiek, baina instituzioen menpe diren horiek ez
dute errez egiten ahal gehiago presio lan hori. Eta falta da presio lana egiten, egin lezaken talde bat edo elkarte bat edo multzo bat. Zuk aipatuz batzean, nik aipatuz pixka bereiztea irutan, baina bereizketa batzu badira adibidez irakaskuntzak hiru sare ditu gehiaeka, baina komunikabidetan eman zagun badira anitz, denek funtzio berdintxoa betetzen dutenak, hildo berean dabiltzanak, eta behar bada hor ikusgarritasun baten maiteko, hor bai bateratze batzuk egin behar dira, eta behar bada beste ezten baite ahlutan ere. Baina nik uste dut, Euskal Gintzaren geroan hiru zango horiek behar ditugula instituzionala, erdi instituzionala eta presio taldea. Mari Andre, ez da egite arian zerbait erriteko duzun, baina nik erren galitu benizuke, irakaskuntzan badira sistema ezberdinak, eskola publikoaren eta zehazkaren eman dezagun edo eskola gristinoen artean, badago harremanik edo beharko luke gehiago izan edo aski da edo zertan dira harremanak? Badira harremanak. Aipatzen zinuen Eskual Konfederazioa. Zehazteko bakarrik Eskual Konfederazioa da elkarte bat, konfederazio bat, biltzen ditu hainbat elkarte. Egia bestalde elkarte horiek, zekit AEK, Udaleku, Sehaska, horiek berez ukaiten dituzte diru laguntza publikoak, baina Eskual Konfederazioak berak ez. Bon, beraz, buru horta ikasteko, presio emaiteko, ez du zaitasunik. Gero eragiten duen edo ez, hori beste puntu bat. Beraz, Eskual Konfederazioaren baitan, bai biltzen gira, elkarte hori guztiek, Sehaska, elebidun publikoa, elebidun katolikoa biltzen gira, eta badugu hor toki bat justu, elkar aditzeko, elkar mintzatzeko, eta izan dira momentuak, azken urteotan bizi izan ditugu, momentu askilarriak erakaskuntzaren inguruan, bakotsak bere aldetik, baina elgarrek ilan ere, eta orduan bai dudari gabe diuntatu gira. Izan da, dibidez, biziki regularki ezkunde nazionalak ateratzen ditu erreformak, kolegioaren erreforma izan da, guai liseoaren erreforman gira, eta usu erreforma horiek sail guztiak altetzen dituzte. Beti usuki ahantziak edo baztertuak dira errizkuntzak, kasurietan, eta denak neurri desberdinan gertatzen gira zaitasunetan. Eta ordean bai elkarretaratzen gira eta ekintza desberdinak elgarrekin egiten ditugu. Bai, solasaldia finitzeko, gero publikoari hitza emanen diegu, zer erran zenezake? Zagro? Enetako ez da komeatze erakunde desberdin artean, ez da komeatze problematik, nik ez dut problematika berizirik ikusten horretan, bakotsak betetzen du bere funtzioa. Ez zautidori ere Eskual Konfederazioak gelditu duela bere presio lanetan aritzea, iduritzen zau segitzen duela hori. Eta aski enetako hasteko, ene iduriko hasteko aski abilki jokatzen dela horretan. Gordean hor nik ez dut muga hundirik ikusten honore erraiteko, mana astapenean aipatu dugu hori. Pentsatzen dugu ditugun muga, bakarrik, bakatu presoari buruz behar ba. Ea ongi itorria liteken, ala beste antolatze prozesu bat, nun talde bat, talde berri bat, presio izar lezaken eragin handiagoa izaiteko. Ez zautiduri orai arte Eskual Gintzan ahi diren aktore handi horiek Sehaska, AEK eta bar, nola erran, blokatuak direra instituzioen ganik diru laguntzak ukaiten dituztelakotz, pentsatzen dut atxigitzen dutela ala ere beren autonomia eta beren errebendikazioen pausatzeko altasuna, hori ez zauti duri aurdu direra horretan, baina mugak honore netako dira alde batetik gizartean, zenta
gizartetik baliz preso handiagoa, autetxeak egin lezakete gehiago, eta behar balitz zinez presio bat, oa falta duguna, da gehiago eskualerri aratagoko instituzioerer buruz, egan ezake gehiago departamentoak itania, eta biztan dena, estatua, eta hori, baina hori eganetan nekera, nekera ikustia, ea ze nola antu behar litekena, ikustiz dugun zer den ipar alde untako errealitatea Frantzia guziari konparatuz, hala? Hor, baginu presio handiago baten ezartzeko gaitasuna, hor, horrek behar ba ikar lezake ondorio importanteak, ikusiz ditugun muga importanteak legedian ditugula, hala? Eta nahiz eta oraiko instituzioek, erriko etxeak eta erri elkargoa barne, oraiko legediak permititu lituzken urratz guztiak ez ditugun ere oraino egiten. Bada ere aintzinera joiteko posibilitatea ere importanteak. Ongi, ba ez dakit altza behar dudan mikroa publikoaren garen amaiteko edo lankideren bate lagunduko diran, ba horren bat baino gehiago egin dugu eta ongi liteke ba zuen aldetik ere ba solaskideek errandakoaren arian edo zuen nahikariaz galeran bat edo bertze egitea. Bueno, ba, zue galdera pentsatzen duzuen bitartean trampa txiki bat egingo dut eta bat ekarri dut prestatuta. Bueno, behar bada eneko bide gainentzat. Bueno, ulertu dudanagatik beste bi mahaikideak igual gehiago ikusten dute bide gehiago egin daitekela elkargotik eta zuk behar bada gehiago zalantzan jarri duzu, ba noraino euskararen larritasuna ikusita noraino aurrera egin daiteken. Eta beraz helburutzat izango bagenu klima aldaketarekin oso ondo parekatu duzun, ba, katastrofe horri aurre egitea edo benetan euskara iraultzea, zure ustez nondik joan beharko lirateke bideak edo non egin beharko litzateke indar gehiago edo non dago benetan eraginkorra izango dan zerbait? Bai, zori gaitzez galdera hori egiten dioten eburuari eta nik ere ez dut aterabide, mirakuluzko aterabiderik aurkitu. Nik uste momentuz lehenik kontzientzia hartu behar dugula, hasi behar girela kontzientzia hartzen ezkoa zela uste dugun bezain ongi. Eta hemen euskara ezbaldin bada hizkuntza ofiziala, nik ez zeinen duela intzina, baina hizkuntza ofiziala balitz ere, ez dela deus garantizatua, eta askira ikustea Euskal Autonomia Erkidegoan ere, euskara ofiziala da, baina salbu eskualde euskaldunenetan anestara zorik euskararekin, baina bertzelikutan euskara da jendean itzen dako eskolako hizkuntza eta eskolako hizkuntza bakarrik, eta anitzek ahemana mozten dute euskararekin, behin ikasketak bukatzen dituztenean. Orduan, atera bidea, ene ustez, euskarari zorzaion lekua maiteko, da batetik, eta bereziki, lan mundua euskalduntzea, ekonomia euskalduntzea. Eta hor, eguneroko biziko eremu horiek euskalduntzea. Eta lehentasuna hori izan behar da. Eta pentsatzen gainera, lan mundua euskalduntzeko apustua eginen baginu, horrek errestuko dituzkela ahemanak eta elkartrukatzeak ego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko enpresen eta jendeen artean, eta gainera, Ipar Euskal Herriko eta ego Euskal Herriko jendeen arteko ahemanak eta elkartrukeak sustatuko bagenitu sail ekonomikoan eta abar, horrek ere behartuko gintuzkela eta errestuko lukela hemengo
ekonomia eta aisialdi eremuen euskalduntzea. Beraz, laburbilduz, nik ikusten dut ekonomiaren euskalduntzetik etorri litekeela, ekonomia eta aisialdiare lotuko dut horrekin, zerbait. Gehitzen aldut, zerbait? Bai. Segur lan mundua eskaldundu behar dela. Eskolatik ere, hainitz gauza gehiago egiten alda. Beraz, ostian aipatzen zenituen arriskuak, egia azken urteotan erakundeak eta niz gauza egin dutela. Kasik zerotik partitzen ginen eta beraz ikusten duguna da egin diren pausu guztiak eta egia hor direla, arriskua da pentsatzea fite abien girela eta ez girain fiteari ondarien. Eta duela zonbait urte orai, bozkatu zen lurralde kontratua, hor dituzte kolektibitate desberdinek emait dirua budjetak bozkatzen, hainbat proiektuen zat. Eta eskuarak ere, bazuen bere ahloa hortan, eta orduan berzen erabaki, zenbat diru, zenbat ahal, ezartzen zen hortan. Eta orduan emaite egiten ziren bilanak, biziki baikorak, unen beste eskola helibidun berri ideki dira, unen beste zakit, ikastola berri, eta oro. Eta, bon, erritmoa biziki hona ginoela. Eta orduan, eskual konfederazioak adierazi zuen, xifrek aterazituen. Eta erran zuen, bon, UNESCOk badu izkuntzen bere saikapena, eta dio, eunetaik ogoita ama bosteko porzentaia petik, iztunak, izkuntza bat landiarrian da. Eta orduan azken inkesta soziolinguistikoak erraiten zuen eskualerrian ginela eunetaik ogoita bateko porzentaian uste dut. Beraz, urun, biziki urun, afet. Eta haintzina behiti ari zen, porzentai hori. Beraz, xifre absolutua goiti ari dira, baina orokorrean ikusizta jendeko purua emendatzen ari dela, kanbotik ere aniz jende aldu dela beti eskoalerri da, ondarrian euskal kopuru hori beti tipituz doa. Eta, bon, nahizta badiren seina lehona gazten aldetik eta orokorrean arere izkuntza lan jarrian da. Beraz, hori erraiteko eta Eskual Konfederazioak erran zuen, dugun eskualduntze erritmo hori behar dugu azkartu eta hainitzez. Eta horrek erran nahi du, eskola elebidun gehiago idiki behar dela eta intxatu behar dela, behar guziak, horrek izan behar nuke ondarean helburua, aur guziak berlitezke eskualdundu, zinez aurre egiteko beharakada horri. Eta etxemplu bat errantzen, orduko, ez dakit, orduan hiru urte zituzten aur guziak sartzen balira sail bidun edo sehaskan, ogoita ez amobostu urteren buruan, helduak izan entzirelaik, ordean bai, etzen ginela beraz muga hortara, nahi dut eunetaik, ogoita amar edo amabost iztunetara eltzen ginen, beraz, olako indarrak egin behar dira, beraz, animalekoak, eran nahi du beste abiadura batetara pasatu behar dela, realki, nahi badima da, eskuararen galtzeari aurre egin. Zortan gira, hori erran behar da, eta hori erran zuten, beraz, eskolatik ere anitz gehiago bada egiteko, eta txemplu bat arzeko Korsikatik, uste dut han beste proiektuak bat dituztela buru hortain, nahi lukete eskola guziak elebidunak izan ziten. Hortara duaz, uste dut, hori proiektu politiko hori bat dute hasteko, eta xedea dute konkursoa pasten duten erakasle guziak, konkurso elebiduna pasadezaten, gai zaiteko, ba Korsikarez, ba Frantzesez erakasleko. Beraz, Frantzian, Frantzian gira, Korsikarekin, eta beraz, zendako ez hori ere eskuararekin. Beraz, badira neogiako ino hartzen aldirenak, fiteago egiteko. Ez da beti errez bereziki kostaldean, bainan elkartzen gira euskaldunak euskaldunen artean lekuan hitzetan. Zailtasun handiagoa da zerbitzuetan edo komertzioan eta bar. Nik uste sortu behar ditugula tresna batzu errezak. Sakeleko telefonoa ere hortako dugu pixka bat,
orientatzen lagunduko gaituztena jakiteko ben ze okindegitan eros dezaketu ogia euskaraz, ze ostatutan zerbitzatuko dute euskaraz, ze kanpin eta hori Euskal Herri guztiko euskaldunentza da zerbitzu on bat izan litekena. Euskararen mapa egitea Euskal Herrian, euskararen zerbitzu mapa eguneratua eta horrek behar bat lagunduko luke, bueno, euskal komunikazio, orduan ez litzateke izanen leku fisiko tiki bat edo etxi bat, baizik eta bueno, gu orientatzea Baionan baldin magira, geolokalizazioaren bidez, eta bueno, hemendik 200 metrora bada saltegi bat eta han euskaraz eginen digute. Nik uste teknikak eskaintzen duela hori egiteko posibilitatea eta bueno, momentu zori ikusten dut. Egi bat osoki euskalduna gaur egun zaila ikusten dut. Hala da. Ba, ez da egite galderik baden, bai... Agian, gomeni da pasatzea mikrotik galdera. Diote gero ere... Ez, justu zuek entzutean gogoeta bat partekatzeko, eta berdin fokoa beste nunbait emaiteko, eta nopta optimista batekin bukatzeko. Aipatu duzu edo, galdera zen pixka bat, euskalgintza berria, euskalgintza zaharran ikuste dut. Bari Euskal Herrian ere zerbaiten atarian girela, eta izanen dela laister, zerbait sortzen ari dela. Eta uste dut, badela dikotomia interesgarri bat, berra da aintzindariak eta oinordekoen artean. Izan da, berroita margarren amarkadetik, mende bukerara, aintzindarien belaunaldi bat, ikastolak, gau eskolak, udalekuak, kulturelkarteak sortu dituztenak, ikastolak ikusi dituzte pasatzen garrajetik aljekora eta aljekotik hormigoiezko ikastola berretara, eta ikusi dituzte azken amarkada laburretan sekulako aintzinamenduak. Eta gero badira oinordekoak, belaunaldi berria, naturalki euskaldun duena, euskalgintza ez duena lortzen ez gas negargarriari, ez matrakari, ez trufari, behar da intzineko belaunaldiak ez bezala, eta uste dut gazte belaunaldi hori ez dena hemen gaur gurekin gelauntan, gazte belaunaldi horrek hori barkatu esperantza iturri biziki interesgarria dela. Askira ikustea azken urte honetan Ipar Euskal Herrian gazten partetik eta herrietan sortu diren divertimendu, kabalkada, bertso saio, askira ikustea ere gaztetxeak, EHZ-eta eta holako mugimendu ameslariak zein hizkuntzatan bizi diren, niko gehi urte nitularik frantsesa zen norma ezkerreko mugimendu irautzailean. Gaur egun euskara dute moldet biziki naturalean. Askera ikustea liseotara joaten girelarik euskaraldia prestatzera, liseotarrek nola esplikatzen duten, zer harreman duten euskararekin. Eta uste dut oinordekoen belaunaldi hori inspirazio iturri eta dela ere desobedientea eta errebeldea izan daitekeelako eta lotzen baitu euskal tzaretasuna errebeldiarekin eta azken adibide bat hartzearen brebetaren kasua eta desobedientzia punturi nire ustez biziki interesgarriak da. Optimista izateko, ostiral gaua baita, ez gira sartu behar etxera instituzioetan konfiantza eta esperantza iturri guzea maiteko, eta justu azken hitza, etorkizuneko hizkuntza politikak gure mobilizazioen araberakoak izanen direla erraiteko. Eta gazteria gai badin bada presio sozial azkar bat egiten instituzioak etorkizunean, behar bada beharrezkoak diren politika publikoak garatzen hasiko direla. Hora besterik ez. Lehen hitza ba, eneko gorrik ukandu, eta azkenekoa ere, baldin eta solaskideek, gonbidatuek, besterik ez badut erraiten edo besterik baldin badut erraiteko, bai da momentua. Ongi, orduan bereak ez dira izango azkenak eta barkatu. Lehenbizi, bueno, nahi dut biziki eskertu etorri den jendeari, benetan, mi esker eta etorririk, eta nola ez, ba, Eneko, Marie Andre eta Jean-Claude ere, ba, hori, eskerrik asko handiena eta ez ari horik, segi olola.